Kaixo, gaur paraleloak eta meridianoak zer diren azaltzeko etorri gara. Paraleloak eta meridianoak jarri ditugu lurreko edozein puntutan aurkitzeko edo kokatzeko. Marra vertikalak meridianoa deitzen dira eta bi poloetatik pasatzen dira. Zero meridianoa Greenwich deitzen da eta Inglaterran dago. Zero meridianoa iparraldea eta ekialdea eta mendebaldea banatzen dute. Eta zerotik 180 graduetara dago. Orain marra horizontalak azalduko ditu. Marra horizontalak paraleloak dira. Eta zero paraleloa ekuatorea deitzen zaio. Iparraldea eta hegoaldea bi zatitan banatzen ditu. Iparralderantz 80 gradu daude, eta hegoaldera ere. Beste marra batzuk ezagunak dira. Zirkulo polar artikoa, Cáncer tropikoa, Ekuatorea, Capricornio tropikoa eta zirkulo polar artantikoa.